eskerrik asko Nafar Susterrako taldekoei, gonbidatzeagatik. Niretzat poza handia da liburu hau aurkeztea, urteetako lana da, eta askotan ez dakizu lana sekula ikusiko duzun liburu forma hartuta, ez da, eta bueno, bentsat badago, eta gainera nik nahi nuen moduan gutxi gora bera, pamielak argitaratua, koloretan, eta, bueno, txukun. Zarautzen egin zen halako aurkezpen txiki bat, literaturian barruan, baina bihar izango da bere aurkezpen ofiziala, beraz zuek aurreratuen zeate aurkezpen. Bihar Donostian da, aurkezpen protokolarioa liburuena egiten dana, prentsarako eta edabideen dako. Hasiko naiz, ikusten duzue portadan, hor goi partean dago mural bat, oso mural politak daude Sardiniako herrietan, batez ere erdiko herri batzuetan, Foni eta Orgosolo izeneko bi herrietan eta bar, eta ordan liburua apaintzeko sartu ditut banaka batzuk. Bueno, liburuak aurki bat izaten du, eta orduan azkar-azkar, ikerle gaia esan dutena, ni naiz lehenengoa, gai honetan sartu dena, beste batzu badira, orduan justiziakoa da, eta gina beharrezkoa, aurretikoak esan dutena laburtzea bentsat, horretan saiatu naiz. Gero baita, testu inguruan kokatzeko, Europako egoera linguistikoa entzinate urrunean, teoria kontrajarriak, bizkat kokatzeko, irakurlea eta neure burua bai, ze teoria dauden, ez dakit, hizkuntza indoeuropeoak nondik datoz, noiztik, noiz mobitu ziren, euskera buruz, ze teoria daude, en fin, oso labur, baina hori ere badator liburuan. Gero, Sardiniaz gutxi jakiten dugu, eta horregatik, historia labur bat, ez dira horri asko, baina bai, prehistoriatik eta gaur arte, halako laburpen bat, eta aprobetxatu dut baita, laburpen horretan bertako arkeologiako gauzarik esanguratsuenak sartzeko. Bertako nurageak, dolmen batzuk, eta oso berezia diran domus de llanas da horrelako zerak. Gero, gai-gaian sartuta, paleosardiniera da han islan egiten zen hizkuntza erromatarrak ailegatu arte, eta erromatarkuntza erromatarrak mende batzuk behar izan zituzten hango hizkuntza desagertarazteko, eta aurreko hizkuntzari paleosardiniera deitzen zaio, eta hipotesia da paleosardiniera eta euskera zenideak zirela edo familia batekoak edo behar bada hasieran hizkuntza bera. Hori da hipotesia, eta hori gero datuak ematen ditugu horrean. Gero Sardiniako toponimia da gehien batez horretaz liburua, ez bakarrik, beste atal asko ditu, euskal toponimoen bila, euskal zera, eta gero toponimei buruzko gauzak. Eta gero bada beste zientzia bat gaur egunean oso modan dagoena, prehistoriako kontuetan, eta da genetika. Eta ordan nahi izan dut baita genetika tanta batzuk ekarri, baina tanta batzuk baino pixkat gehiago, bi adituren artikuluak eskatu nizkien, gero ikusiko ditugu zeintzu dira, eta gero ondorioak eta hipotesiak, eta gero bukaeran dago toponimoen datu basea, azken batean 5.000 edo 6.000 hitzeko izeneko datu base bat egin nuen hori lehenengo lana hori izan zen, da horren gainean dago pixka liburua eraikia. Bueno, guazen ikustera, eta baita esan dut, mural zoragarriak daudela, eta han Maritxo eta biok
Orgozolo izeneko herri baten pasioan gabiltzala, persona batek galdetu zigun nongoa zarete, eta gu Euskal Herrikoak. Ordurako guk mural pila bati argazkiak atera geunden, baina hau ez genuen topau. Eta Euskal Herrikoak begira, joan plazara eta plazatik eskilera jetxi eta handago Euskal Herri buruzko mural bat. Eta ara joan eta mural hau topau genioan, ez dakit, guri bentsate zoragarri eritzen zaigu, eta ikusten duzue, zardoz horre esaldi bat, eta euskeraz bi herri eskutik askatasunaren izarraren atzetik. Eta ikusten duzu hor, hango bandera, arbola hori da berezko bandera, eta hor behian, ikusten duzu. Ez dakigu zeinena dan, Txarri eta Ingo, ipentzen du azpian, 2010, baina ikusten duzu. Bueno, ikerlek esan dutena. Orduan, errepaso horretan, bada zerbat, Lorenzo Herbasi Panduro, Kuenkakoa zan, jesuita, Italia desterretuta egon zan, hemendik ara bialdu zituztelako, eta honek hizkuntzei buruz, 6 tomo uste direla, ondoko lana egin zuen, da asko zekien. Euskaraz ere nahiko ondo moldatzen zen eta desente zekien. Eta, honek esaten du, garai hartan, Iberoak, eta Euskalduna gauza beraz eran, Euskal Herria heldu baino lehenago, eta orduan pentsatzen Iberoak zetuzela ekialde hurbiletik, edo Georgia, edo Armenia, edo inguru hortatik, pasatu zirela Italiatik, eta arrasto ugari utzi zutela toponimoan. Honek ez du ezer esaten zeari buruz, Sardiniari buruz, ikusiko duzuenez, oinen dela oso gutxi arte oso gutxi esan da. Baina honen garaikidea zen Juan Antonio Mogel, hau apaisa zen, eibartarra, Peru abarka idatzen zuena, eta honek aipatzen duela justu, baina Cerdeña. Eta liburua sobre los iberos y los icanos que entraron en Italia, introduciendo el idioma vascuence, honek alderantz esan du, hemendik ara sartu zirela, eta esate bateko Cerdeña es da voces vascongada. Decimos Cerdena a lo vizcaíno y Cerdeña a lo guipuzcoano por una cosa larga y reta. La isla de Cerdeña, gauza etimologia horiek pixkat oso eztabaidagarria dira eta batzuk fantasia asko daukate garai hortako etimologistak eta bar. Baina hor, badago parrafo bat niri oso ona iruditzen zaidana eta gaurkotasuna galdu ez duena. Eta liburuan ipini dut hori bastante hasieran. El vascuence tiene la fatalidad de que solo es entendido de los suyos. No hay quien se dedique a su estudio. Es despreciado porque no representa papel alguno en la República Literaria. Así no pueden los extraños hacer las combinaciones ni comprender la fuerza de las que las hacemos. Se contentan, pues, con censurarnos de sistemáticos, preocupados del amor patrio y casi fanáticos. No hay tribunal de apelación en esta contienda y el pleito queda siempre sin decidirse. Mila zortzireun dabi, berreun urte pasatu dira. Eta Mogelek esate bateko Herbas honi euskeran asesoratu zuen, irakasleare izan zen, eta beste gauza zuen artean. Aurrera jarraituz, batez ere joan mendean, hau da, 20. mendean, bazegoen hizkuntzaren artean substratistak esaten zitzaien korronte bat oso indartsua. Da honek zer, sustratu mediterraneo bat aldarrikatzen duten hizkuntzalariak dira. Zer da sustratu mediterraneoa? Oinarrian zera esaten da. Latina, greziera, hizkuntza germanikoak, alemana, eta bar, celtak eta bar, horiek
indoeuropearrak dira, eta horiek datoz Errusiako estepa, Ukraina, inguru hortatik, eta nahiko berandu. Greziera eta keoak eta Kristo baino 1200 urte asko jota, 1500 eta latina beste hainbeste. Eta orduan, hizkuntza horiek askoz ere mediterraneoko hizkuntza askoz ere garatuagoa zegoen, eta orduan zer egin zuten, jaso zuten lexikoa eta beste gauza asko, ehuneko asko hizkuntza mediterraneako hizkuntzetatik. Euskara ere behar bada hartu daiteke mediterraneo inguruko hizkuntzatzat, ezta? Eta batzu diote latinak eta grezierak ehuneko 40 baduela sustrato horretatik. Eta orduan esaten dagoenean hau latina da, kontu zibili behar da, izan daitekelako hitz hori sustrato hitza. Bueno, euskarari lehengo hizkuntzalariak nik uste dut oraingoa baino inportantzia handiagoa ematen ziotela. Eta gaur egun nik uste dut geure erruz eta geure hizkuntzalarien erruz, baina ez dagoela hain pilpilean. Eta hemen adibide batzuk daukagu Alfredo Trombetti, hau italiarra, ikusten dituzuen noizkoa da, eta esatea baterako idatzi zuen Le origini de la lingua vasca, euskararen jatorri azken batean, eta liburu bat, euskara eta kaukasko hizkuntzen lotura ere berak ikusi zuen lehenengo aldiz. Oraindik Sardiniari buruz ez dut uste zer esaten duenik honek. Benetan lehenengo loturak ikusi zituena eta zientifiko izen handikoa zen, eta da hemen daukagun hau Vittorio Bertoldi. Ikusten duzue noizkoa da. Eta hor, badu liburu bat, Problemas de Sustrat, sustratoko zerak. Beraz, ez dira egun urte, oraindik, Igor esan du, baina ez gutxio da, hau pixkat mobitzen hasi zala. Eta esate baterako, honek teorizatzen du lehen esan dudana, ez da? Zera mediterraneoko hizkuntzak, latinaren eta grezieraren oinarrian daudela bentzen lexiko edo hitzen aldetik. Eta honek esate baterako euskara ematen dio garrantzia handia, nahiko ondo zekien dirudinez euskara, bentzat ulertzen zuen, eta esaldia luzeagoa dago eta liburuan dator, baina esaten du, batez ere euskara muga guztietatik mehatxatuta egon arren bere fisonomia gordetzen jakin duen islatxo linguistiko hori, da hemen nolabaiteko abantaila ematen diena prehistoria arloko hizkuntza ikerketei. Esaten du, euskarak ikusten duzu, ez da, ze esaten duen. Euskararen hizkuntzalari zan, euskara jakitearen eta ezagutzaren beharra sartzen du. Eta badu beste liburuxka bat, ez da liburu handian, internetetik lortu nuen oraindik, pentsatzen zuen euskodan liburua, 1994koa, Calci Basqui del latino dal romanzo. Landare izenei buruz ari da, eta euskarazko landare izenei buruz. Latinetik eta romantzetik jasotako kalkoak izan daitezkenai buruz. Jarraituz, beste bat dago Wagner, alemana, dauda Sardiniera, gaur egungo Sardiniera sakonen aztertu duen persona, eta badu bere obren artean hiztegi bat, dizionario etimologiko sardo izenekoa, eta hor hainbat hitz lotzen ditu euskararekin. Esate baterako, jagaru edo jagaru, txakurra da, eta txakurrenekin zera badauka antza. Badago gidostro, idostro, eta hemen hilarra badakizu da nozara ez da, mendiko sastraka hori, hola esaten da, goni, herri izen badago,
eta goirekin lotzen du, eta hainbat herri daude gon hasten direnak, gonos fanadiga eta gonos mastra, eta hori gero mogoro, edo mukuru, harripila, zertzen dana, ospile, leku itzaltzuari esaten zaioan, troku, hemen troka eta bar. Askoz ere gehiago dira, baina muestra bat ipini dizuet. Dana dela, benetako saltua 1987an etorriko da. Julio Paulis, hau da hizkuntzalaria Cagliareko Unibertsitatean, da hango hizkuntzalarik importantenetaikoa, hemen garai baten Michelena zan modukoa, gutxi gora bera, eta honek, jente askoren laguntzaz, egin zuen hango leku izenen batuketa bat. 88.000 leku izen jaso zituen eta sailkatu. Eta liburu handi baten argitaratu zuen. Hortarako, ibilizean, Instituto Italiano militarero, militarrak ibilizean, herri eta herri txikiak, toponimia txikiak jasotzen, eta horregatik uste dut akatzak ere ugari direla, baina bintzat lana egin zuen. Eta gero argitaratu. Eta 88.000 itzuetatik 7.000 aurre erromatartzat jotzen ditu. Berak ez du askotan erabiltzen basko edo euskera batzutan bai. Baina ez direla, latina baino lehenagokoak direla. Baina bai euskara aipatzen du behin baino gehiotan, eta izatea baterako ur duten hitzak, Tralidronimi Sardis ya documentata una base ur que se confronta con el vasco ur aqua. Eta berak ipintzen ditu Funtana bakizu iturria dela, Funtana Uralla, Rio Uras, Funtana Urau, Canale Urcei, Sau Uresa, Flumini Uri, Uturu Uri, Roya Urosolo, Urotzo, Urulu, Urbarruta, Sorgente Urbeda, Pizkina Urtadala, ikusten duzu pila bat, eta denak errekak dira, edo iturriak, edo urarekin zerikusia dutenak. Badira beste ikerle batzuk, ez asko, baina gai honi erreparatu diotenak, bata da Mauro Maxia, ezagutzen dugu, badugu berarekin hartuman eduki dugu, eta honek 2010an argitaratu zuen artikulu baten, esatea baterako egin zuen konparaketa bat, hainbat Iberia erabiltzen du berak eta Sardineako herri izenak. Arana, Aritzu, Arizkun, Azun, Azara, Karkar, Gailur, Goni, Isil, Lakar, Oion, Orba, Oska, Sarasa, Ukar, Uzun, eta gehiago dira, nik batzuk ipini ditut, baina konparaketa bat egiten du, eta beraz, esan daiteke, Sardinean gai hau ezagutzen dela. Han bertako hizkuntzalariak, historialariak, pixkat jente jantziak, Sardinia Euskal Herria gaia ezagutzen du. Batzuk sakonago, batzuk adosago egongo dira beste batzuk baino, hanbe danerakoa daude, baina ez da gai arrotz bat hemen dan bezala. Hemen, zuk Sardinia aipatzen duzu, eta galdetzen dizute, parrilla da noizen berdan. Gutxi gora bera, ze Sardinia kontu da bikikor. Aspaldian zeozer entzun da, artikulu bat nik argitaratu nuen, gero jauzarrean zeozer esertu da, baina esan daiteke gai hau Euskal Herrian dela arrotza guztiz. Bueno, nahi hori zait zuere bai, ez da? Sardinean ez da, hori garbi dago, eta ikusi besterik ez dago, baina lehen ikusi duzuen muralan bertan ere zertzen da, eta osa gehiago ere bai. Bueno, aurrera. Baina benetako iraultza ekarri zuena izan zen Eduardo Blasco Ferrer, zoritxarrez aurten hilda, suerte txarra eta hori galera handia izan da. Hizkuntzalaritza irakaslea da, han bertako hau ere izena handikoa bertan, eta izan zen garai baten hango Sardinira batua
moldatzeko edo enkargatu zuten persona, gero ez zuen aurrera irten, baina esan nahi dut, ez dela edozein. Eta honek, urte askoko ikerketan ondorioz, 2010an argitaratu zuen, hor ikusten zuen liburu hori, Paleosardo, le radici linguistiche della Sardegna neolítica, eta bertan, plazaratzen duen hipotesia, teoria, hau da, mesolito garaiko migrazioa Euskal Herria Iberiatik egon zala. Jo dezagun, oin dela 8.000 urte, 7.000, 6.000, eta hori izan zela, pixkat, isla populatu zuena. Aurretik ere bazan zerbait, baina badirudi populazioa handirik ez zegoela, eta arkeologiak ere badirudi hori esaten duela, eta hori da hipotesia. Eta, orduan Paleosardinera haren ondoko hizkuntza Euskararen zenide hurbila dela, eta, isla mintzatu zen, erromatarrak latina inposatu zuten arte. Da hori gure aroko, bigarren, hirugarren mendera arte badirudi iraun zuela Paleosardineak. Eta orduan, Sardineako erromantzean edo Sardineako gaur egunean hitz egiten den bertako hizkuntzan hainbat arrasto ere topatzen ditu, baina toponimian gehien bat. Da orduan, hainbat erro bereizten ditu, ala, larrea da, iparraldean da, alatu, aran, ardi, ariz, baratze, baso, bel, beltza, berri, bide, ertz, gobi edo obi, goni, goi, gorri, hartz, iri, istil da, idoia edo istinga edo lokatzalekua, iz, latx, logi, loi, lur, mando eta bar. Lehen esan duen, eta Euskal Herrian zer? Ezarrez. Egia esan, ia ezarrez. Nora begira egon dira Euskal hizkuntzalariak eta filologoak? Behintzat Sardinea begira ez. Hala ere, bada zerbait, eta da Mari Carmen Iribarren Argaiti izeneko napar bat, eta Estatu Batuetan da irakasle ibili dana eta bar, eta gaur Erresiako Unibertsitatean, honek badu artikulu bat, los vocablos en R de la lengua sarda, conexiones con la península ibérica. Eta hor, ontzat hartzen ditu, pixkat Blasco Ferrerrek eta oian hipotesiak eta bar, eta badauka estudio txiki bat. Gero, Ibani Ibartua euko irakaslea da, eta honek artikulu bat idatzi zuen behin, Gorosti eta Golostriri buruz. Oraindik ez dugu esan, baina Sardinieraz golostri esaten zaio gorostiari. Eta da pixkat izen gorostiari ia berdin esaten zaio. Oda, pixkat hitz ikurra da, bi gorosti eta golosti, Sardiniara. Ez Sardiniara osoan, hori ere bitxia da. Beti lekurik arkaikoenetan eta bar, hori aurrera ikusiko du. Bueno, eta Joseba Lakarrak, gure adiskide Joseba Lakarrak ere hitz egin du honetaz, liburuan daude ze zirkustantzietan, eta, usten dizuet libururako, ze luze joango litzake esplikatzea, eta gainera, nahiago dute irakurria izatea, baina, artikulu baten eta zerak konbidatuta, Blasco Ferrerrek jardunaldi batzuetara ara gonbidatuta irakurri zuen zerbat, bere ponentzia bat, eta ponentzia bukaeran, ponentzia osoan ez zuen ezer esan gaiaz, eta ponentzia bukaeran erabili zuen esateko Blasco Ferrerren hipotesiak eta oker zegoela Blasco Ferrer. Esaldi bat ekarri dizuet bakarrik, luzea badera. Desgraciadamente para Eduardo Blasco, nada similar existe entre paleovasco y paleosardo. Ez dago ezer. Y resulta imprescindible seguir llamando casualidad y homofonía a lo que tras una mínima revisión no alcanza los estándares diacrónicos menos severos. Esaten dio,
dauden kontzientzia diela kasualidadea. Homofonia hori da, izena berdina, ze ikusik ez daukanak. Eta horrekin lagatzen du erabakia. Zan behar da, hemen Sardinia ez dela aipatu ere egiten. Zu ikusten baduzu Euskararen jatorriari buruzko zebat edo telebista programa bat eta egin dira hainbat bat Asier Etxeberriak egin zuen, gero euskara jendeak xamar eta bar, eta elkarrizketatzen da batean Lakarra, bestean Gorrotxategi, bestean ez dakiz zer, inok ez du, ez da esateko gezurra dela, esateko ere ez da existitzen. Bueno, aurrera jarraituko dut, eta orduan, nahi esan dut baita, Europako egoera linguistikoa entzinate urrunean. Puskat, kokatzeko ze teoria dauden, oindala 2000, 3000, 4000, 5000 urte, ze hizkuntza egiten zen, nondien orakoak eta, da horren zer bat, laburpen bat egin nahi izan dut. Teoria kontrajarriak esaten dut, zero, batek A esaten badu, bestea Z, eta dana dira katedratiko handiak eta bar, eta orduan, baina daude teoria guztiz kontrajarriak. Bat da, eta ez dakit nineko hurbil nago ontatik edo bintzate zera, Babeleko paleolitikoaren jarraipenaren teoria. Hau da, eta hori entzun duzu zuepe baino gehiagotan. Azken glaziazioan jende Europako ipar erdialdean zegoen jendea eta bildu zala Kantauri itsasoaren inguruan da Akitania inguruan. Hasi Asturiastik eta jo dezagun Bordele edo pixka gorago eta gero Akitaniako zer guzti horretan eta behar bada baita Kosta Urdin eta inguru horretan ere. Baina hor bildu zala, ezta? Da orduan horko hizkuntza euskera edo baskonikoa deitzen dio Teo Benemanek, gauza bera da, euskera zaharra dela. Eta gero, izotzak urtu zianean, barreiatu zala euskera edo baskonikoa Europa zabalera, edo zabalerago. Gero, beste bat da Kurgan teoria, eta hau ez da horren kontrakoa, baizik eta ikusiko du horreaxego, Maria Gimbutas lituaniarra, arkeologoa eta antropologoa eta gauza asko izan zena, honek pixkat herri indoeuropeoak noiz edatzen hasi ziren eta esplikatzen du. Gero badago hipotesia analitorra, Colin Renfrew, honek esan du indoeuropeoak Turkia, gaur egungo Anatolia eta inguru hortatik zertu zirela oindala 7.000 urte eta luzegi joango litzaketen ezartuko. Eta gero badago beste teoria bat, eta esaten duena, ez Europa beti izan da indoeuropeoa. Eta hori da Mario Aleina eta Paleolitik kontinuitate hori, eta badira Espainian ere Francisco Villar eta holako batzuk horren alde ari direnak. Eta esaten da, euskera eta etruskoa eta horiek, ez dakigu, etorriko ziren euskalo noiz, euskalo nondik, ez da? Dana dela, ez dauka gaur egunean sinisgarritasun arrastorik honek, genetikak eta beste gauza guztiak, beste gauza bat esaten dutelako. Baina agertu nahi izan dut, badirela hainbat teoria aintzinako hizkuntzen egoeraz. Esatea baterako aipatu dizuet, Maria Gimbutas oso persona interesgarria da, ez dakit aukera balin badukuzue bere liburuak eta irakurtzeko, baita Jainkosa, Dea Madre eta Jainkosa amari buruz eta horren kultuari buruz, eta nola gizarte neolitikoa askoz ere justuagoa eta berdintasun handikoa zela gerokoa baino, eta hori oso ondo esplikatzen du, eta bere teoria da, hemen mapa honetan ikusten da, hemendik, Kristo baino 3000 urte inguru edo, zehortatik irten ziren indoeuroparrak eta konkistatu zuten mundua. Gaur egun mundua indoeuroparren esku dago. Bere nagusitasun militarrari esker neurri handi baten. Hasieran brontzea eta gero burdina mendetzen zutelako, gerra zaldia eta
gerra gurdia eta bar, baina, bueno. Hau litzateke, nik egin dudan mapa bat, gauzak beste guztia irakurrita, mapa laburpen bat. Hemen babesleku paleolitikoa, Kristo baino 10.000 urte lehenago hasten dira barraitzen hemendik. Gero, bigarren movimentua handia da iraultza neolitikoa, dau egiten da Anatolia eta baita arutzago, pixkat Mesopotamia eta inguru hortatik, pixkat Grezia bastarrera arte, eta hemendik ere ikusten da migrazio indartsua daudela norabide guztietan, eta gero, hau litzake lehen kurgan herriak, indoeuropearrak, beranduago hasten dira, eta beranduago hasten dira, baina jabetzen dira mundu Asiaia. Eta gero, zelta famatuak, pentsatzen da, inguru hontan zutela beren jatorria edo bentsete kokaleku nagusia, eta Kristo baino 1000-1100 aurretik egin zuten lehenengo espansioa eta bigarrena berriz 450 inguruan. Momentu baten oso indartsuak izan ziren, Galia osoa eta Iberiaren zati handi bat, eta Italiaren iparraldea, eta zera baita Bretaña handia eta Irlanda, eta, bueno, baina gero itzali direna, bentsat beren hizkuntza gaur egunean, ez dago hizkuntza zeltiko bakar bat ere indartsu, daudena daude hilzorian, bretoia, irlandesa eta eskozesa eta barra. Bueno, da gero, Sardiniako historiaz ere nahi izan dute pixkat zertzelada batzuk eman, lehen izan dut, gutxi jakin izaten dugula zeari buruz, Sardiniari buruz, eta orduan labur-labur, prehistorian nurageen aroa esate zaio, nuragea da, nurageak dira horrelako edifikazioak, hau da hiri nuragiko bat, baina oso Sardinera joaten bazarete, alde guztietan ikusiko dituzue, edifikazio borobil batzuk, eta torre itxurakoak, eta zementorik gabe eraikiak, eta oso tipikoak eta oso originalak. Orduan, gero Kartagotarrak egon ziren islan, gero Erromatarrak hartu zuten txanda, gero 5. mendean bandaloak, egin zuten beste mende bateratzen heldu, gero Bizantziarrak, gero momentu baten independienteak izan ziren, Erdi Aroan, 3-4 mendeetan ero, 4 esparrutan, 4 komunidadetan banatuta egon ziren, judikadoz deitzen zaie, gero sartu ziren aragoitar katalanak eta gero espainolak, eta mendean ikusten dira beste 400 urtez, gero Sardiniako erresuma izan zen 18. mende bukaeran, eta hori pixkat sartzen da. Eta gero Sardiniako hizkuntzak, gaur egun egiten diren hizkuntzak, esan behar da, italiera dela nagusi, ofiziala dalako, eta eskolan da, telebistan da, ez dalako ja besterik zertzen, bertako hizkuntzen egoera pixkat zertzen dut, eta dana dela, oindio eguneko 70 batek ero egiten du Sardinieraz, eta baina egoera txarrean dagoz eskoletan da optatiba da eta holako banda. Bueno, hori pixkat esplikatzen da, eta hemen daude pixkat dialektoak, kanpidanera eta lugudorera nagusi, eta hemen iparraldekoak korsikeraren dialektotza jotzen dira. Nahiz da, nahaztea duten Sardinerena, baina zera. Gero hemen ikusten duzu, pixkat liburua apaingarri eta bertan ateratako argazkiak, hau da, ikusten duzu, nizate jako ladea madre edo jainkosa amaren Venus neolitikoak dira, hemen brontzetoak edo brontzez egineko miniaturak ere oso polita dira, joaten bazate Sardiniara, batez ere igualdera joaten bazate ez utzi Kailareko museo arkeologikora joan gabe, edo iparraldean Sasarikoa ere oso da, oso arkeologia aldetik eta da zoragarria zera.
Sardinia. Eta gainera oso originala, beste inun topatzen ez diran gauzak topatzen dira. Hemen dagoen hau esate baterako, ikusten duzu, hau dago, bada enterramentu bat, baina oso bitxia. Gero zirkulo batzuk daude inguruan, eta hor kamara badago, eta hemen elako zutarri bat, eta hau da Goni izeneko herri baten da, hemengo Goni. Eta hemen, bueno, hemen daukagu apaingarri moduan beste mural bat, ikusten duzu, Andrea pasiatzen, baina hau da murala, benetakoak ematen dute batzuk. Bueno, Paleosardiniaren eta euskaren arteko loturen bila, aztarnak epigrafia latinoan, esate baterako, badago horre termino bat udadadar, ardian H eta guzti, tribu baten izena dela dirudi, hemen txagertzen da, inok ez daki zer dan, euskara ematen du, uda eta dar edo tar izan lekeela uste dut, baina, bueno, hipotesi bada. Badago beste baten nurak ze zar agertzen da, eta ez dakite oso ondo zer da, baina zar, esaten dute Cesar izan leke, baina ez du zerik, logika handirik, bukaera izan leke zar, eta nuragea da edifikazioa, eta bar, bueno, hor esplikatua dago. Oso goza, zean, hilarri baten, honek ez daukaz ikusirik Paleosardinerarekin, baina han Akitaniako soldaduak egon ziren, kohorte akitano bat egon zen, hango matxinoak kontrolatzen. Eta, bueno, lehen ez dut izan, baina erdialdeko menditzuari barbaria esaten zaio, gaur egun ere bai, barbaria. Da zergatik, erronbatarrentzat barbaroak ziren, raro hitz egiten zutenak, barbar hitz egiten zutenak. Hizkuntza konzeptua da barbaroa. Horrek esan nahi du, erronbatarren denporan, oraindik jarraitzen zutela hitz egiten, haiek beren paleosarda. Bueno, hainbat kohorte eta egon ziranan ingurua kontrolatu nahirik eta luzaroan, eta badago zerbait hilarri bat, han hil zen nunbait, Orkoeta izena zeukan akitano bat. Orkoeta edo Orkoeta. Eta Bioniz, aita, Bionisen semea. Bioniz, H eta guzti, bihotz edo olako zerbait agertzen da Akitaniako zeretan. Gero badira izen batzuk euskara gorazten dutenak, hango zeretan, epigrafetan edo zeretan, Bostare, Aristo, Tartalaso, Ursekur, gero Aris, Bostar, olako izenak badira. Erromatarren denborako toponimia, ez da errez izatean hori zertzea, baina badira iz batzuk ematen, esate bateko lesa. Lesa agertzen da, bueno, nun dagoen ez dakik oso ondo, hemen ero hemen, lesa eta Zorabile. Zorabila nun dan bakizue? Oso bat? Andoainen. Zorabila agertzen da, indala 2000 urteko toponimia. Eta lesa, urzi, nora dago herri, garai hartako herri bat, eta karbia, eta, bueno, gero tar agertzen da, Gilitani, Nurritani, hemen Akitani, Ilunberritani, Kalagurritani, agertzen da bezala, tani, tarren zera izan dezake. Eta bestela hola, Romania deitzen zaianetan oso leku gutxitan agertzen da tani. Iberian bai, baina hortatik kanpo oso gutxi. Bueno, aztarnak erromantze Sardinearen egituran. 5 bokal dira, gurean bezala, R aurretik jartzen da leku askotan mentzate bokala, arriu esaten da, errekari, arriu, riu hori latinoa da, baina gaizki hartzen du R hasieran, arrastu, esaten duen bezala, V-rik ez dago, euskaraz bezalaxe, gero TZ erabiltzen da, idaztiz ere bai, Z, hemengo soinu antzerako egin, txe be bai,
Gero Petra eta horrek be perda, esaten da, Petraren ordez, euskaraz be tre eta pre eta horiek euskarak ez ditu ingalaterra esaten dugu eta holakoak. Orduan badaude gaur egongo Sardinian be arrastoak diruditenak. Bueno, lexikoan gero ikusiko ditugu, baina batzuk badira harrigarriak. Ezagutzen duzu landara hori? Hori goikoa, bolatxoa dauzkana eta? Ez, goztia da bekoa. Bai, baina goikoa be ikusi duzu ez da, baina goetan, basoan egoten da, alako bola gorri-gorri egutzen ditu, eta ostruak puskatola puntan, eta zabaltxoak eta gogorrak, latz samarrak. Bai, horri esaten zaio, gure herrian esaten zaio, sorgin itxuskia. Itxuski da arratza, azken batean, sorgin ota, edo sorgin hilarra, edo sorgin erratza ere uste du baietz. Eta, deigarria da, Sardiniako leku batzutan esaten zaiola zorigina. Zorigina. Espina zorigina. Ez leku guztietan, lekurik menditzuenetan da. Bestetan esaten jako rusko, frusko, latinekoan antzerakoa. Baina leku jakin batzutan esaten zaio zorigina. Bestea da bekoa, gorostia ikusten duzu, ez da? Hor ere, euskaraz da gorostia edo korostia, eta han be golostiu, golostri eta holako variantiak ditu. Da han ere ez leku guztietan, han ere leku batzuetan bakarrik. Bueno, hau ez dugu ikusiko osorik, baina badira 40 hitz euskeraz eta sardineraz zanai berdina edo berdintzua dutenak, edo batzuk ematen dute itzulpenak esate baterako. Hemen ez dut ikusten, baina ikusiko duzu. Zerru, txerriari izaten zaio, leku batzutan, zerriari, zirikare, zirikatu, troka ikusi dugu, zorikina, ospile, zera, da aberentzako itxitura itzaltzua, eta abar, eta abar. 40 hitzero identifikatu dira, batzuk zalantzazkoak, zerrenda luzatu leke, gutxitu, baina... Bueno, eta bain pasatuko era, ia azkenengo zera, eta izango da toponimiara. Bueno, toponimia leku izenak dira igual gauzarik deigarriena, eta, ez dakit, antzak errezen ikusten dena eta nabarmenen. Zatea baterako ikusten duzu hemen, komune diaritzo. Argazki bat, anetara genuena, kotxea aparkatu eta ez dela. Batez ere zonalde menditzuan, Barbarian. Erromatarrak azken konkistatu zuten lekuan, baina ez han bakarrik. Proportzioa handiagoa da, baina danean daude. Zerk esplika dezake gaur arte irautea, enbeste urtean, milaka urteak, edo, en fin, bintzat, 2000, 3000, 4000 urte bai, zera, toponimiak irauteak. Bueno, toponimia hoz transmititzen da, ez? Generazio batetik bestera, ez da? Itxura aldatuz joaten da, eta ez da, baina, bueno, hemen batzu bentzat ematen du, ondo konservatu dela. Populazioaren jarraikortasuna egon da. Horrek esan nahi du, ez dela egon sustituzio bat, edo ez dela egon inbazio bat, eta danak garbitu dituztela, edo emigratu behar izan dutela, edo hori ikusten da, hanbe goraberak egon dira mila, baina oinarrizko populazioak jarraitu egiten duela. Da gero, hizkuntza ordezkapen bakarra, nik esango nuke ondala, da paleosardinera eta gero latina. Gero latinak erromantzera deribatu du, ezta? Baina
zenbait lekutan, egon dira hizkuntza ordezkapena euskalo zenbat, ez? Jo ezagun frantzia erdi hartuko gainu, garai baten baskonikoa hitz egiten bazan, gero zerak zeltak etorri ziren, gero zerak latina, gero frankoak ere sartu zian, gero ez dakiz zer, leku askotan. Hemen ematen du jarraikortasun bat egon dela edo ordezkapen gutxi egon dela. Eta gero da herri bat laborantzari eta hartzantzari lotua, eta horrek jakina lurrarekiko eta lekuekiko eta leku izenekiko lotura handia dauka. Ikusiko ditugu zenbait toponimo, mendako zuen Madonna de Grazie, Monte Arana, Arana mendia, menditxo hau da. Vitor Capanagak, ez dakit bere liburua ezagutzen duzuen eta bere obra, baina adibidez zuen Arana gaur egun baile eta bar, baina garai baten ez otezan leku altua eta beste zerbait otezan divinitateari edo eskulto lekua gehiago, erromeria lekua, eta hainbat leku daude Euskal Herrian Arana edo Arangoiti edo Arangatxa edo ez dakiz zer, Aranalde, baina altuan. Oso leku gutxi daude Aranak behian, badira, baina. Eta, bueno, hemen daukagu Monte Arana, hau oso bitxia, pastitxeria guria, pasteleria, hau Foni izeneko herrian atera genuen argazki hau, Basaura, handa Tortoli ondoko auzo bat, ero paraje bat, hemen daukago beste bat, Arresi, Santana Arresi da, baina bertako hizkuntzan Arresi da ideia, izena. Lago di Baratz, Sardiniako lago natural bakarra, Lago di Baratz, iparraldean, Algerotik hurbil, merezi du ikustea, ez da oso handia, baina, bueno, bitxia da. Hemen dauzkagu herri izenak, Uri, Urzulei, Olzai, badakizue Olzak badirela hemen, Oltza, eta ai hori diktongatu indala izan daiteke, edo Goni, barroko Goni bezala. Hau ere, netzat oso, bueno, bagindua zen, joaten bazate Sardiniara, badira oso paraje ederrak, eta bada Kala Gonone esate zaiona, Durgalitik hurbil, eta handik joaten da Kala Lunara leku batera, baina oinez joan behar da, eta ikusten duzu hor 2 ordu markatzen duela. 2 ordu basobidean, eta gainera paraje ibiltzekota neko zaila, gora behera eta zera harri hartia eta bar. Itxasuz ere joan leke, eta argazki hau aterata dago, bueltan gentozela, itxasotik badago egoten da ze bat, barkutxo bat. Eta orduan oinez gindoa zela, topatu genuen kartel hori. Ikusten duzue, kartel berriak ipintzen dagoela Kala Luna, eta zaharra berriz, espaldien Kala Ilune. Bai. Eta bere izen zaharragoa da Ilune, eta agertzen da gainera zeretan ere, toponimoa, uratu bazetan da agertzen da, Ilune. Bueno, pentsatu daiteke Iluna gati datorrela. Kala bera ez da oso iluna, baina honi izena ematen diotela da arroila hau. Eta da, kodula da arroila edo garganta bat, ilune. Eta dator, ez dakiz zenbat kilometro dauzkan, eta dator sakonetik errekatxo bat eta hondartza hontara dator. Da bere polita da. Zerra Adarre. Orgo Solerrian, eta Adarra mendia ezautzen duzue, Donostia aldera joaten bazate, ikusten da, ez? Adar forma daukala, eta honek ere bai.
Bueno, eta bukatu az joateko, hainbat mapa gero atera ditut, pixkat ikusteko, zera, ze densidade, hau guzti hau da gutxi gora berakoa, gutxi gora berakoa esan nahi dut, datuak hor daude, eta nik uste dut ez dut zalantzarik, baina kuantifikatzen denean 5, 10, 15, 20 eta 5, bueno, niri irten zaizkidan datuak horiek dira, eta gina datu bat neko 5.000, 6.000 zerbatekoekin, da uste dut fidagarria direla, baina, bueno, ikusi behar da. Orduan, Sardinia dauzka 8 probintzia, da orduan, Euskal itxurako toponimo gehien duen zonalde hau da. Nuoroko probintzia, Oilastra, eta, bueno, Sasarik ere desente ematen du, baina behar bada hemen erdian asko daudelako. Gutxiago, iparraldean, Oristanako probintzian, eta gutxien hemen Bastarrontan, Karbonia iglesia zen. Holako, probintziak alde batera utzita, gutxi gora bera holako mapa bat erten zitzaidan. Hau da toponimo gehien dauzkana, Euskal itxurako toponimo dauzkana, hau, gutxiago, berdez daudenak. 5,8, eta bestea, gutxien 3,5 ero inguru hori. Mapa osoa ez izan kabitzen da zati bat bakarrik ipini dut hemen, baina, eta gainera goiko parte hartu dut, ez da densidade handiena dagoena, baina, bueno, uste dut balio duela ikusteko. Azten bagela hemen, Munikeda, Arana, Muru, Barria, Munika, Gailura, Artzakena, Sarraiola, Bizkuia, Turrita, Luras, batzuk berdina dira, beste Atta, Siloniz, Ea, Badarana, Barriatu, Aspe, Loiri, Aia, Osinaba, Urra, Otola, Intza, Ola, Ulia, Malzau, Uri, Oreta, Oskiri, Alzola, Laka, Urigu, Anzos, Meskiriz, Mamari, Bizarcio, Oketa, Erenosu, Arza, Zuarzola, Soleta, Totoriga, Oseta, Urki, Azpidatzu, Arana, lehen ikusi dugun Arana, Monte Arana, Talai, Oleda, Saro, Lago de Ibaratz hemen dago, Baiona, Kae, Askonez, Barate. Hau ez da ezin da irakurri, baina esan dizuet, ez dakit esan dizuetan, atera liburuarekin batera mapa bat, hau neuk editatu, ze editorialak mapak problema bat izaten da gero saltzeko dendak eta ez duten nahi izaten, almazenatzeko, eta orduan hori neuk Bergarako inprenta batekin harremanetan jarri, eta asko kosta ondoren egin da, baina nik uste dut, ni oso gustura nago mapakin. Azken batean daude, eskerrean, bat datozkeen, batzutan ez da oso hori bat, baina beste batzutan bai, Euskal Herrikoak eta Sardiniakoak. Hemen, zerrenda honetan dago koordena da, nun dagoen, eta, hau aparte saltzen dugu. Amaitzeko, beste 2 minutuan amaitzen dut, pasatuko gara solasaldira, genetika tanta batzuk izena ipini diot, eta nik neuk genetikaz gutxi dakidanez, eskatu nien artikulu bana idazteko Paolo Francalaciri, eta hau da Sasariko Unibertsitateko genetika laboratorioko burua da, beraz eta edozein, eta oso gustura egin zuen artikulua, eta honek idatzi zuen baita artikulu bat, nego eskatu nion da argitaratu zen hemen Berrian, eta gero beste batzutan erderaz eta oin dela 3-4 bat urte. Eta bestea, Luis Aldamiz, hau Maiu, interneten idazten duen bilbotar bada,
eta hau ez da genetista berez, baina asko daki genetikaz, dauka blog bat, genetikaz, dari eskatu nion. Nahiko berzio desberdina dira, Paulo Frankalatxen arabera badator Blasco Ferrer da horiekin, mesolito aroan egon zen zer bat, migrazio bat Euskal Herritik Sardiniara, eta orduan berak bere ikerketetan da, gene berdintzuak aurkitzen ditu, eta bere ustez, da migrazio horren gehien bat. Honek ez du hainbeste sakondu gai horretan, baina bere teoria da euskara ekialdetik etorri zala neolito aroan. Greziatik, edo zeratik eta, bueno, pixkat, gauza desberdinak zertzen dituzte, defendatzen dituzte. Baina, bueno, nik uste dut hona dela, teoriak o hipotesiak itxiak ez izatea. Eta behar bada gainera, pentsatzen dut, bietatik egiko duela euskarak. Alde batetik jatorri paleolitikoa eta babesleku glazialekoa, da bestetik neolitikoa eta iraultza neolitikoakin, laborantzakin batera etorritako zera. Izan daiteke bien arteko fusio atpe. Hori indio dago ikusteko. Pixka bat, etorkizunak zoza argitzen digun. Eta ja bukaera, ondorioak eta galdera berriak, hor galderak, Euskararen aztarnak Sardinian, zer, bai, ez, badaude edo? Nahiko garbi ez da, nik uste du baiet. Mesolito aroko migrazio Euskal Herritik, hori da nik uste dut hipotesik indartzuena, nik uste dut eta hori dela. Neolito aroko migrazio ekialdetik badira, esaten dutenak, eta hor liburuan agertzen da norbait, izanaz ez, gauza aldrebez da, etorri ziren ekialdetik eta lehenengo Sardinian asentatu ziren, da handik eman zuten salto Euskal Herrira. Bueno, Euskalo. Da izan daiteke bien arteko fusioa ere. Eta ja amaitzeko, zer eragin izan dezake hipotesi honek, liburu honek, korronte honek euskal hizkuntzalaritza historikoan, ez? Esan nahi du, gure unibertsitateetan erakusten denean ze eragin izan dezake. Ez dakit. Baina orain arte defenditzen da euskarak ez duela seniderik, behintzat ez zaiola ezagutzen. Ez bizirik eta ez hildakorik. Eta baita urrunago joaten dira, eta esan dute, eta orain arte ez badat aurkitu, zaila izango da aurrerantzean aurkitzea. Bueno, teoria hori, nik uste dut errebisatuen beharko litzakela, zita gero. Gero ja xehetasuna dira, baina artikulua, famatua, horri Iruña Belego kontuakin, bueno, nahikoa zen ura eta sua agertzea faltsuak izateko. Hori erdiaroko omen da, eta ez dakiz zer, da erremotarren denporan ez zan zertzen. Eta hemen batzu dakart, baina 30 hitz topatu daitezke itxura batera artikulua dutenak. Arana, harria, barria, ilarra, iria, maia, funtana, ona, agertzen da, behin da horrez, zera iturri izenekin, sarria, zorikina, uria, eta bar. Gero, esaten danean, ez, hitz hau latinetik dator, soro. Soro dator solunetik latinetik eta bar. Eta berriz soro agertzen da Sardinian, toponimean, leku guztietan, nagina posizio guztietan, hasieran, erdian, bukaeran, edo tu adizgilea partizipio zereti dago, agertzen da baita. Askotan, ez dakigu adiz bezala, edo zera, baina agertzen da. Edo baita erakusten da, M fonema euskaraz berria dela, edo berria esan nahi da bentzat, ez dela, eta hemen konfunditu naiz, beren aldaera dela, beren aldaera dela. Bueno, gero aldatuko dut. Eta han berriz, ugari agertzen da, posizio guztietan,
mele, maso, basoren moduan eta bar. Azkena da leku izenen databasea, eta hori liburua eskuan duzuenak ikusi duzue, 5.000 hitzeko database bat dago, eta bertan agertzen da izena, zein udalerritan dagoen da zer dan, iturria, mendia, ubidea, agertzen da. Eta hori da pixkat liburuaren oinarria. Eta ona arte, nire oraingo barriketa. Orain zuen txanda.